kaixo hautez bada, espero ezagun alik eta hoberen ateratzea, baina ez dakigu oso ondo nola aterako dan, eta, pues hori, gaurko saioan, Lasarteko Ostadarri Iparmartxa taldeko bikide ukiko ditugu, eta, pues, beraiekin itzengo dugu, pues, Iparmartxaren inguruan, eta Iparmartxa dana, Iparmartxak Lasarten suposatzen duna, eta hainbat gauzaren inguruan. Orduan, orain pasatuko gea aurkezpenetara. Ni Rosa Almazabal naiz, Lasarte Oriako Ostadarreko Iparmartxaren instruktore bat, 3 gea, eta ni naiz bat. Lourdes? Kaixo, ni Lourdes naiz, Lourdes Berazategi, eta Iparmartxako kide bat. Instruktorea ez naiz, baino, orain dela ja urte batzuk hasi ginala, eta taldean nago, taldetxo bat dago laguntza ematen duna, eta horko kide bat naiz. Hori, bai, parkatu, taldea daka 151 pertsona momentuz, hori juten da gehitzen eta txikitzen, esapeke jendea juten da, egiten du ikastaroa eta gero juten da, taldetikan, eta dago taldetxo bat oso importanteak laguntzen du asko, eta Lourdes da taldetxo hortako hori kide bat, porque taldetxo asko laguntzen du, martxa ondo eramatia, ondo jutia dena. Ez dakit ondo esplikatu dudan edo ez. Bale? Bai, oso ondo esplikatu duzu. Ezagutzen ez dutenei, nola azalduko zeniek egiten zer da Iparmartxa, zer da egiten dezuena? Nik esplikatuko ez zer dan, aldudan bezala, zer dan Iparmartxa. Iparmartxa da kirol bat, que hasteko da erresa, baina gero ondo egiteko bada, sartu behar duzu ordu asko eta entrenamendu asko egin eta ondo egiteko, baina lortzen da dena bezala, bai? Eta da, ibiltzeko ariketari bastoi batzuk gehitzen dizkiogu. Dragonerak bultzatuz, Iparmartxaren bultzada dugu. Bultzada gabe ez dago Iparmartxarik. Bastoiak dira berezi batzuk, kate dragonera, eta horrekin egiten dugu Iparmartxa. Bultzatzen dragonerak, lortzen dugu bultzada. Eta hori da Iparmartxa, bultzada egitea ibiltzen. Gero, esango nuke, hori esan dute, bultzada gabe ez dago Iparmartxarik. Baina gero, onura fisiko asko ditu, fisiko eta psikiko ere bai. Da kirola gasto gutxi duena, bai? Eta egin dezakezu, herrian, mendian, hondartzan, leku guztitan. Eta nik beti entzun dut, kirol osasuntsuena iraupen eskia dela. Eta Iparmartxa da, hori bezala, elurrik gabe. Ez dakit garbi gelditu dan, zer dan Iparmartxa, baina gutxi gora bera. Gure herrian, Lasartekoak, arrakasta handia izan du. Edo behintzat asko entzun da, Iparmartxaren kontua zergatik izan da, zerk eraman du hortara? Nik esango nuke alde batetikan denbora dela, zenbat denbora daramaguia Iparmartxan Lasarten. Beti gabiltza hor gure artean borrokatzen, noiz hasi ginen, orain dela 8, 9, 10 urte, ez gai inoiz jartzen pentsatzen zenbat denbora, baina ja urteak dira. Eta urteak eman dio ja, hori ezagutza herrian. Hori alde batetikan, denbora hori daramagu. Eta beste aldetikan, esan behar dut, eta azpimarratu dut, Barrosak egiten du lana. Gero esplikatuko dugu aurrerago entrenamentuak eta irteerak egiten ditugun, baina horrekin batera, entrenamentu guztietan, irtera guztietan, egiten dugun gauza guztietan, inoiz ez zaizkigu faltako argazkiak. Zer gertatzen da? Argazkiak egunero ez, momentu guztietan ateratzen dugu, eta argazki horrekin gero Rosak hartzen du lana, hori, editatu, bidali, eta gaur egun sare sozialak badakigu zein darra dun, eta orduan hor zabaltzen dugu.
zabaltzen dugu, bai dudari gabe Lasarteko txintzarrin, eta ez bakarrik argazkiak, askotan bere testuarekin esateko noa jungean, zer egingo dugun, zer egin dugun, hilero ez barkatu, entrenamentu eta egun guztietan, talde hortan, WhatsAppen daukagu talde bat, eta hori, Rosak lehen esan dugu, nik ez naiz gogatzen zepiko, 100 piko, eta hor informazioa egunero dijoa. Eta arrakasta handia du eren eretzat, zeren alde batetikan ez daka konpromisorik. Nahi dut esan, zuk nahi baldin badezu entrenamentura jun, edo irteera batera jun, ez dezu ez da izena eman behar. Jartzen degunean, asteazken hontan entrenamentua, batek jartzen badugu WhatsAppen okei bat, horrekin ja ziurtatuta daukagu egingo degula. Eta hortikan aurrera elkartu gaitezke. 3, 4, 20, 30, orduan karo. Horrek dudarik gabe jendea animatzen du badakilako hor oinarri badagola. Eta nahi baldin badezu buelta bat eman, hor ziurtasuna dakazu, badakazula eta izango dezula aukera. Ez dakik gehiagi enredatzen. Eta gero hor sortu dugun giroa. Osea, denogoaz ondo pasatzea, ez dakagu inongo arazorik edozein personakin ibiltzeko, eta sortu da, nahita nahi ez. Osea, oso giro politia gure artean, eta gero hori daukagu, eta gero ematen digun aukera ezagutzeko, bai personak eta bai leku desberdinak barkatu. Neuzkan galderetan urrengoaz, bai. Hasieran, hasi zineten zuen kabuz, eta punturen batean, Beloarrek esaten du ondo ulertu dela. Hasi zineten hori, zuen kabuz, eta momentu batean Ostadarrera batu zineten. Ostadar da Lasarteko kirol elkartea. Zergatik eman zenuten paus hori? Zer pultzatu zintuzten paus hori ematera? Ostadarren sartzera? Beti gaude noiz hasi ginean eta hori, baina ditak eta pontututa 2014an edo hasi ginean, 2 pertsona, 2 instruktore hasi ginean, eta arrakasta handiarekin gainera hasieratikan, eta gero 2015an beste 2 instruktor sartu ziren. Gero bat juntzan, eta hortikan 2015atik gaude 3 instruktor eta arrakasta handia eukitzen. Orduan, Ostadar urte asko daraman Lasarteko kirol elkartea da. Gure seme-alaba guztiak pasa dira bertatik. Bere leloa herritik herriarentzat duena da, eta hor sartzea erabaki genuen. Oso importantea da guretzat, Lasarteko entidade batean egon, Lasarten parte hartu edozein gauzetan, eta ez izatea bakarrik kirola, edo, izatea kirola, parte aktiba Lasarten, hori aktibidade sozial askotan, eta Ostadar ematen duzu baita plus hori, ez? Eta gainera euskera. Hori gero hitz egingo deu gehiago. Horregatik sartu ginen Ostadarrea, porque ez da un proiektu personal, edo da herriko proiektu bat, eta Ostadar representatzen du hori oso ondo, guretzat. Bai, beste aldetikan nik gehituko nuke, Ostadarrek jasotzen ditu kirol desberdinak, eta hau Lasarten kirol berri bazan. Eta orduan, aukera ematen zigun barruan egoteko, eta gu talde bat bezala, edo zerotikan hasi gure aldetikan zerbait osatzen, edo ja, egina zegoen Ostadar klub bezala, guretzat ere errezagoa zen, eta ja sentitzen ginen, babesa horrekin, entidade baten babesakin. Hori da. Zer motatako gauzak egiten dituzue elkartzen zaretenean? Estilo guztitako pertsonentzako egiten dituzuen gauzak? Begira, gu daukagu hola markatuta. Astean behin, 2 egunetan egiten dugu entrenamentua. Bat goizez eta bestia arratsaldez. Eta gero, hilean behin egiten ditugu irteerak. Pertsonak edozein pertsonentzat. Hori bai, gu elkartzen garenean,
hartu dugu, zeren, bueno, lehen komentatu dugu, ez dala kirola bakarrik. Hartzen dugu euskera ere oinarri bezala, eta da arnaz gune bat. Hori Jakunekin, bere momentuan hitz egin zan eta bueno, da arnaz gune bat. Horrek esan nahi du, gure artean, azpimarratzen degula gure hizkuntza euskera dela, baina horrek ez du inor baztertzen. Esan nahi du, edozein etor daitezke, naiz eta euskera tutik ez ulertu. Etortzen direnak euskera ulertzen ez dutenak, gu dena euskeraz egiten dugu, eta segun sariketak eta segun, beraiekin, zuzenian egiten diegu gazteleraz. Baina, behintzat, eta hori batzuentzat arraroa da, baina behintzat aukera dakate euskera entzuteko. Zeren, bueno, pertsona hori, segun zeinekin ez gehienetan harremanatzen dira erdaldunekin. Eta hor daukate, harreman bat behintzat juteko familiarizatzen hizkuntz horrekin, euskerarekin. Eta egia da, oso jarrera ona izaten da. Baina, hori ez dugu, hizkuntzagatikan ez dugu baztertzen. Baina bai garbi utzi nahi dugu, arnaz gune badala lasartentzat. Hori, eta gero entrenamentuak nolakoak izaten dira? Balkartzen garenean, beti, edozein kirola bezala. Lehenengo egiten ditugu beroketa batzuk. Gero, rosa dagonean, eta normalian da 89an, euneko hori, 89 rosa dago, noizbenka faltatzen da, baina bea dagonean egiten dugu. Beroketak eta gero entrenamentua da hobetzea. Teknika bat, beak esan duen bezala, iparmartzak dauka teknika oso konkretu bat. Eta orduan, egiten dugu, zu ibiltzen zara bastoiakin, baina batzuk biziok hartzen ditugu, ez ditugu hainbeste luzaketak edo ibiltzerakoan hain ondo egiten, eta orduan beha juten da. Bastoiatzerago, bizkarra zuzen, bueno, hobetzen, teknika hobetzen, eta hori behar duguna da, eta asko hobetzen, eta oso ona da. Ikusi izan dut hori. Nola egiten dut. Ezagutzen duzu. Bai, zerbait. Eta hori bukatzen degunean, eta normalian juten geha, oain egun sasoetara, hor plaza daukagu, plaza handatza argilakin, eta hor, ez dago inor, ez dugu molestatzen inorri, eta hor, gure entrenamentua egiten dugu, hori teknika hobetzeko, Eta gero, irteretan ez, irteretan rosak ez digu ezerrei esaten. Hor da, gozatzeko, eta eskertzen da hori ere. Juten gara, ikasi dugun teknika praktikatzen, eta bakoitzak nahi duen guztietan praktikatzen du. Eta hor beha, beste bada. Ematen du taldea, eta prestatzen ditu irterak, baina hor teknika bakoitzak dakana egiten du, eta alduna. Gero, dena bezala, teknika ondo egiten badezu, osasunerako asko zobea da, eta, zerbait egiten badezu gaizki, gero nabarituko dezu gauean. Eta irteak izaten dira hilean behin egiten ditugunak. Eta, hori, oso importantea da, bai entrenamentuetan, eta bai irteretan, normalian egiten dugu, ez dugu rubia jolasten, baina el tercer tiempo. Osea, temporada daukagunak, juten gara zerbait hartzera. Orduan, gero bakoitza segun zer dakan, zuzenian etzera eta segun ze beharrak ditugun. Baina bestela, alduguno gelditzen geha, bai irteretan zerbait hartzera, eta batzuk luzatzen dugu agian bazkai azkar batekin. Baina, el tercer tiempo ere oso importantea dela, zeren sozialki ere importantea da, ez kirola bakarrik. Arlo asko hartzen ditugu iparmartzan. Uste gainera, hirugarren denbora hori aspektu askotan dela garrantzitsua. Momentu honetan, Twitch ez nago emititzen, eta txatean galderak egite dituzte batzuk. Eta batek, Beloarrek egin du galdera bat. Da, Bizkaia aldean antzeko talderik ezagutzen duzue? Nire bikotea urten hasi da iparmartxeekin, baina bere kabuz dabil. 2008 batean hasi da bere bikotea, iparmartxe egiten. Eta ea ezagutzen duzuen Bizkaiako talderik, nik ezagutzen duzuen? Badaude Bilbon eta baina egia esan, Gipuzkoan ezagutzen dugu gehiago, baina Bilbon ezin dut esan ze talde dagoen deitzeko edo. Hori da, begiratzea, ezin diot lagundu. Egon badakigu. Egon badaude. Baina ez dakagu eraiekin. Baina entzun izan dugu, batzutan elkartzen geha besteekin egiten ditugun, eta entzuten dezu, gu hemen elkartzen gara, baina ez dakagu harreman Gipuzkoakoarekin gehiago. Donosti, Bilabonan badakigu dagoela, baina Bizkaiakin sentitzen dugu.
Zerbait esaten nahi zinen... Belarrak esaten du, zehazki interesatzen zitzaioela euskeraz egiten duen talderik, ezagutzen zenuten, hipermartxa euskeraz. Ja, ez. Baina zaila da, hori nola da? Bilatzea. Aurkitzea. Zaila da, euskeraz egiten duten talde bat aurkitzea. Hori egia da, pena da, baina horrela da. Gipuzkoan baita, gehienak erderaz egiten dute, gaztelaniaz egiten dute. Eta pentsatzen dut, Bizkaian, ez dakit kostan baldin bada, baina Bilbon eta, desde luego, seguro gaztelaniaz da. Hori da pena handi bat. Pena handi bat. Gu saiatzen gea eta... Gehiago izango dizut, osea, beste, hori, noizbenk alkartzen gara beste batzuekin, eta batek nahi galdetu zidan. Ez Lasarteko batek, kanpoko batek ez galdetu zidan. Eta euskalduna zan beha. Egile alda Lasarteko taldean bakarrik euskaldunak jasotzen dituzuela. Eta, entzutena izan kanpoan, gure taldea euskalduna zala. Eta zanionez ez, hori ez da egila. Baina, nola, arraroa egiten zitzaien edo desberdina zen gehienetan erderaz hitz egiten dute, edo gazteleraz. Eta nik esan, hemen onartzen dugu dena. Baina, iritzu zitzaien gure giroa zein zan. Bide batez, utzi nazue kuña sartzen, Lasarteko euskalgintza epikoa, Lasarte herri erdalduna izan da, euskalgintza modu ezoikoenetatik sartzen. Ni horren oso fan. Gauza bat zango, eta gainera eskertzekoa da, porque noski dagoela, talde guztitan, gure taldean, bai asteazkenetan, bai ostegunetan eta bai irteeretan, dago jendek euskaraz dakila. Baina eskertzekoa da, ulertzen, daude arreta prestatzen eta saiatzen dira, eta ez dago inongo problemaik gu euskaraz hitz egitea, eta beraiek alduna erantzutia euskaraz edo erderaz. Baina ez dakago inongo arazorik euskaraz egitea taldian. Eta badago jende ez dula asko ulertzen edo asko hitz egiten, ez da? Batzuk batez, baina hor daude, egia da, baina hor daude adi, ez? Adi zer esaten dugun eta hori, Eta nik, Lourdes oso ondo esplikatu du, baina nik esango nuke hor, entrenamendutan beti izaten da ordu erdi bat ibiltzen, beroketak eta gero ordu erdi bat ibiltzen, eta gero teknika beste ordu erdi bat. Eta gero baita, dakagu, aparte de Lourdes esan duna, gero dakagu egiten dugu baita pilat walk etortzen da Eba Eskuelas Iruñatikan, asko gustatzen zaigu, 30 pertsona edo elkartzen gea hori egiteko. Eta da pilates eta nordic walking, hipermartxa egitea. Eta da gauza oso gustua egoten gea hori egiten. Eta hori, baita ere pilat walk egiten dugu, eta mendian, gero beste kurso dakago pendiente aurten egiteko, baina uste ez dakagula denbora. Utziko dugu segurazki urrengo kursorako, Marijo Bilalbakin egitea mendian, teknika bat mendian hobeto ibiltzeko. Badakigu pixkat, baina bera da profesionalago eta ikasteko berarekin mendian hobeto ibiltzeko. Baina uste urrengo urtean izango dela. Hori bakarrik. Hasi berria da urte hau, Hasi berria da urte hau, eta ia kargatuta daukazue. Horrela da. Eta pandemia eta dena, Osa que... Noizean behin, beste lekuetara joaten zarete hipermartxen aitzakian eta baduzue halako harreman sare bat hainbat lekutako esperientziarekin, ez? Nik dakiala Gironara jutentzeate eta Gironakoak datoz, uste? Otxagabiarekin ere daukazue harreman hori, kontatu pixka bat esperientzia horri buruz. Bida, hor bi gauza daude bereizteko. Bat da, Paskuko astean nola juten garen leku batera. Hasi ginen, ez dakit da urteak con la pandemia eta hori, Paskuko astean hasi ginen juten Menorkara. Bigarren urtean Gironara, aste osoa pasatzea. Gironara. Eta gero geneukagun prestatuta, pagatuta eta dena,
Altegiko Noir, Sarla, Bordele eta hori, eta pandemia etorri zan, eta dena altraste juntzan, ordun dena ondo jarri arte, ez dugu egingo berriro, porque pagatzen duzu dena, eta gero da un follon, rekuperatzea hori, eta bueno, da lana alferrik eta lana gehiegi zertarako. Bai? Hori da gauza bat, paskuko astean oso ondo pasagea, eta pandemia pasatzen danean, berriro errekuperatuko dugu, intentzio horrekin, bai? Gaude. Gero dakagu, adibidez Otxagabian, han familia eta lagunak ditugu, eta han daukagu talde bat, guk erakutsi diegu, Ipar Martxa egiten, eta oso gustua daude gainera, eta gainera haunditzen taldea, porque daude itxoiten beste ikastaroa egiteko, ez dakit 6-7 pertsona gehiago, ez dakit azkenia zenbat izango diren. Eta orduan Otxagabiakin, beraiek etorri ziren honea, eta guk ginen area. Asteburu bat pasatzea. Izugarria izan zen, gu pasaginen oso ondo, eta beraiek baita. Eta, bueno, saiatzen gea euskara hitz egiten baita, han erdia dakite euskara, eta beste erdia ez. Baina jarraituko dugu, badakagu ja, prestatuta, maiatzan, area juteko. Eta, beraiek baita, nahi dutenean, dakau fetxa batzuk, eta ea noiz etortzen dian honea. Oso esperientzia polita, oso ondo pasatzen gea guztik, eta da un hermanamiento oso polita. Gero dakagu Girona. Gironan, junginan behin, paskuko astean, eta gero beraiek etorri ziren, pandemia baino lehen, etorri ziren, urtarrila, urrian, urte batean, urrian, 19 uste dut, ez da pandemia baino lehenago, ez? Lasarteko krosian, lehenengo urtean, ez dakit, 19 izango zen igual, bai, ez da? Eta, bueno, esperientzia, Cristina da hango instruktore, Lourdes Cristina Borras, da eramaten duna Lourdes Duran, da beste instruktora laguntzen diona, eta gero David Kamara kultura eramaten duna. Porque gauza bat esan behar dugu, bai Gironan, bai Otxagabian, beti elkartzen dugu kirola eta kultura. Ez da bakarrik kirola, da hainbeste gauza, ikusten duzten bezala, da sozializatzea, euskera, kirola, kultura, da izugarria. Baina, kultura baita, leku guztitan, presente dago, eta esperientzia oso ona da. Orduan, etorri ziren beraiek, eta daude itxoiten, pandemia pasatzen danean, espero dugu aurten, urrian, etorriko diala. Pandemia juten bada. Bai? Dakagu, harreman oso onak Gironakin eta Otxagabiarekin. Egiteko truke. Area juteko eta honea etortzeko. Eta da, izugarria. Nire aldetik hori da. Igual Lourdes da zerbait esateko edo, baina hortikan, hori da. Bai, nik uste dena esan dezula. Bai. Bueno, vale. Bai, hasta neko. Gure aldetikan. Bidaietaz aparte, lehen aipatu dira pixka bat, badituzue baita ere, hainbat aldiz presente izan zeaten ekimenak, herrian dauzkat hemen, krosa da ez? Egiten dena, herri krosa uste dela. Gero maratoia dago, euskararen maratoia dago, gero elkarte baten, Aspanogi elkartea deitzen da ez? Aspanogi elkartearen ekimenetara ere batu zeate, kontatu pixka bat hori. Bai. Barkatu Lourdes, nik esango nuke lehen lasarteko gauzak. Gure eskurekin, kolaboratzen dugu gure eskurekin, euskararen maratoiarekin, Ostadarreko krosarekin noski, lasarte horia baiekin, eta gero San Silvestre. Hori da lasarten, Aspanogi da, eta beste proiektu, lehen, igual lasarten zek ekimena dakago lasarten, ez da Lourdes? Bai, hori da, zuk esan dezuna, gure aldetikan lasarten egiten diran gauzetan parte hartu nahi dugu. Gure eskutan daudenak, eta orduan, gehien bat, kirola,
euskerarekin eta sozializazioarekin dauden, harremanak dakatenak. Eta orduan, komentatu dugu, Ostadarreko krosan parte hartu genuen, hasieran ipar-martxa zegoen, baina ja, guz hasi ginenetikan hasieran ez, baina gero ja lortu genuen sartzea ipar-martxa. Kategoria bezala ez, esan nahi duzu. Hori da, lehenengo juten dira korrikalariak, eta gero gu ipar-martxakoak, zen, karo, bere ezaugarrik ere baditut, eta orduan bastoiakin ere ezin dezu jun edozein modun, eta lekua ere, eta ibilbidea ere antolatu, prestatu behar dezu hortarako. Orduan hor, lortu zen eta parte hartzen aigeaia beti. San Silvestren ere, eta San Silvestre, lotura dago, gaina mozorroekin, eta, talde bezala ateratzen geha, saiatzen gara ez bakoitzak nahi duen bezala, baizik, nahi duena, hori beti botatzen dugu idei bat gure talde barrun, eta esaten dugu, ze iruditzen zaizu eurten, nolaz ateratzea, beti noski saiatzen gara modu errez baten, zeren, gure helburu bada, aldan pertsonak gehien parte hartzea, eta orduan ezin dugu gauzak zaila jarri. Pentsatu behar dugu gauzak errezak edozeinek parte hartzeko. Eta merkeak. Errezak, erreza mai importantea da dirua. Eta, ja, botako dut alde baten, momentu baten esateko, behin irabazi genuen taldeko oparia, hartalde egin genuen eta irabazi genuen oparia, ez dago gaizki. Eta aurten ere ja prestatuta genuen, aurten ez iaz, prestatuta geneukan gure mozorroa, baina nola bertan bera gelditu zen, hori daukagu gordeta eta ezin dugu esan zer dan, zeren, Oendikan nire gelditzen dira hurrengorako, así que... Hurrengoa erabiliko dugu. Eta hori da, Lasarten maratoian ere parte hartu izan dugu, eta hemen egiten diren gauzak, gurekin kontatzen eta usten badigute gu, aurrera goaz. Eta gero, Lasartetik kanpon badaukagu, bai Azpanogi, bai Katxalin, bai, bururatzen zaiguna, emakumekin lotuta baldin badago hobeto, minbizia ingurun baldin badago edo Azpanogi aurrentza dalako, Katxali hori, bularren minbizia dalako, eta inguruan ikusten dugun eta aukera ikusten badugu gure ale txiki hori jartzeko gu hor gaude. Prez gaude eta denon artean normalian jendea, aurten hilabete hontan daukagu Azpanogikoa, egingo dugu gure bideotxoa jende animatzeko eta parte hartzeko, eta hor egongo gea dudarik gabe animatzen eta aldeguna egiten. Eta ez dut usteola gehiago daudenik, edo astu zaidan zerbait, ez dut uste. Aipatu dian gauzetako batzuk, YouTubeen Ostadarri ipar-martxa jarrita aurki ditzazkezue bideoak. Ni saiatuko nahi sartzen hemen, baina hori, nahi duenak bilatu ditzazkela Ostadarri ipar-martxa jartzen. Hemen jartzen ungero, proiektuak ere eraman dituzue aurrera talde espezifikoekin, ez? Rosa nere ama da, guazen zera haustea, Rosa nere ama da, bale? Eta orduan, akit juten dela leku batzutara ikastaroak ematera batzutan, eta horrela, eta nahi etorri buruz hitz egitea, adibidez, Arrasaten egon zineten, orain dela egun batzuk, ez nahiz gogoratzen zegoen, larun bat izango zen, ezagit. Orain dela egun batzuk Arrasaten egon zineten, eta egiten dituzu horrelako ikastaro batzuk, ez? Noizean behin kontatu pixka bat horri buruz. Bai, justu pasaden asteburuan eduki genituen bi ikastaro, retinosis Gipuzkoa begisarerekin. Bat Arrasaten eta bestia Donostian. Gu junginan, Ostadarretikan, ipar-martxa, bi sekzio. Ipar-martxa eta kirol egokitua. Ostadarretikan bi sekzio ipar-martxa, kirol egokitua elkartu ginen, retinosis Gipuzkoa begisarekin, eta egin genuen, hori, bi ikastaro irakasteko beraiei ipar-martxa. Baina nola izan zen hau posible? Zeren Ostadarrek erosi ditu bi Nordic Walking Blind, kedia gailu batzuk eramateko gutxi ikusten du nahi atzian. Pertsona bat, Lourdes edo ni edo juten gira aurrean, eramaten atzian gutxi ikusten duen pertsona bati. Bai?
oso arrakasta handia aukizu. Junginan, ostiralean, gutatik 6 pertsona. Beraiek ziren 7. Eta Donostian, gutatik 8 eta beraiek 12 pertsona. Osea, porque bakarrik bi dispositibo, osea, bi gailu dazkagu, baina, karo, pertsona bakoitzak behar du laguntzaile bat ondoan, ez? Seguridatzako, eta, bueno, orduan oso guztia egon ginean, arrakastatxu izan zen, oso, beraiek oso guztia, eta gu baita. Oso aberatsa izan zen. Eta ja bukatu dugu ikastaroak ematen, porque mugitu behar duzu jende asko eta hori, baina konbidatu diegu beraiei etortzeko gurekin. Daude antolatzen egunak eta hori, beraiek etortzeko honea. Erabiltzeko Nordic Walking Blind gailu hori, eta gure laguntza beraiek lasai ibiltzeko gurekin. Aber zer printzipioz etorriko dira batzuk, hori martxan dago, eta ilusioakin. Barkatu, nik hor gehituko nuke esateko ikastar hori egin ondoren gure helburua garrantzitsua da ere nahi degula inklusibo izatea. Hau da, pertsona horiek beste pertsona gauden lekuan ibiltzea. Ez gu aparte beraiekin bakarrik, baizik eta gu ja talde bat osatuta daukagunez, beraiek ere barne sentitzea eta aukera hori ematea. Inklusibidadea lantzen dugu dudarik gabe. Bai, bida, dakat apuntatutak ez dut esan, Ipar Martxarekin ere bai kirol inklusiboa. Ideia da, Lurdek esan duen bezala, gurekin etortzia eta ez egitea taldek aparte, ez? Ikasi bai, aparte, atentzio guztiarekin, baina gero ja, gurekin, nahi badute gurekin ibili, egun batzuk, hori, inklusiboa izateko. Zer raportatu dizue Ipar Martxak eta horren bueltan sortu danak osasun arloan pentsatzen dut, porque, bueno, azkenean kirol bat egiten duzue, eta baita ere pertsonalean, arlo pertsonalean? Begira, ni lehenengo aldia entzun nunean, bueno, ni komentatzeko azteko ja ibiltzea nahi asko gustatzen zait. Eta edozein momentun eta urte eta lanetikan etorri zapatilla jantzi eta Santa Barbareko buelta ematea eta ere beti gustatu izan zait. Orduan, Ipar Martxa entzun nunean, eta entzun eta ikusi nunean zer zan, izan zen, bueno, nahi gustatzen zai ibiltzea, ni ibiltzerakoan kirol bat egiten dut, baina Ipar Martxekin egiten dut osatu kirol hori. Erabiltzen ez nuena, gorputzaren goiko aldea, gehiago moitu, kompletagoa izan, osatu egiten nuna. Hori, osasun aldetikan, iruditu zitzaidan, oso ona zala. Eta gero probatu dut, eta oso gustoa nabil hortan. Gero beste gauza da, komentatu degula oain arte, ze harremanak ditugun, eta ze aukera ematen digu, leku desberdinak ezagutzeko. Irteretan, Paskuako santu aste hortan ere leku desberdinak ezagutzeko, eta bueno, aukera bada, eta gero hain irikia da, eta hain erresa da nahi dunentzat, edozein etor daitekela. Eta hori, ez daka, osasunaren aldetikan barkatu lehen astu zait, gero ere bastoiakin konturatu naiz, pisua askoz gehiago banatzen duzu, ez duzu kargatzen hainbeste lumbarrak, hankak, egiten duzu, hori. Nik alde handia nabareitu dut nire gorputzan hortan. Eta gero lekuak ezagutzeko aukera eharra taldian. Zeren nik jungo nitzake eta pena ematen dit, baina ez naiz ausartzen bakarri joaten zenbat lekutara. Mendira jutia, lehen ausartagoa nitzan. Gaur egun, bildur gehiago zoritzarrez alde batetikan adina aurrea dijoalako, beste aldetikan emakumea naizelako. Edozeini gerta daiteke edozein gauza, baina emakume bezala hori gizartean daukagu. Eta gauza bera egitea taldean edo bakarrik, nahiago dut aukera hori izan taldean, eta desberdina da, 10 pertsonako talde batean jutia edozein mendira, edozu bakarrik. Eta nik horri adibidez, Ipar Martxari eskertzen diote bat Lasarteko taldeari. Eskertzen diot, aukera hori ematen didalako. Oso ondo, oso ondo, total, noski ados nagola. Nik kontatuko dut nire esperientzia, porque nik
Lourdes bezala, ibiltzen nun, ez da, asko, hori izan nire kirola favoritoa, ez? Dena probatu dut, igeri, baina ibiltzea, aire librean eta hori, baina bizkarreko mina neukan, sentitzen nun bizkarreko mina. Ordu, niretzat ipar-martxa egitea da korse bat jartzia bezala. Nik orain, gaur, ezin dut ibili ipar-martxa egin gabe. Ezin dut, sentitzen naiz gaizki. Sentitzen naiz gaizki zeren bizkarreko mina dakat, como que me desmorono, da korse bat bezala. Niretzat onura asko egin dit nire gorputzantzako ipar-martxa. Hori fizikoki. Eta gero, psikikoki, ere bai. Baita ere, erlazio, Lurrek esan duen bezala, erlazio oso onak ditugu, ez da? Eta, ez bakarrik niri, ez? Esan nahi, jendeak komentatzen dizu gauzak, ez? Nola sentitzen dan, genetikan dago, porque momentu txarrak guzti dazkagu eta hori, eta oso aberatsa da, zu laguntzia edo besteak laguntzia zuri. Da hori, da egotia gustora, jendiakin, harremana osonakin, eta kirola egiten, eta, eskeda, kompletísimo. Hori, esan nahi dut, bai fizikoki eta bai psikikoki, psikikoki, eta, gero, gainera, aparte de gure harremanak eta gure gozetasunakin eta hori, biri buruz hitz egitea, nik esango nuke, aparte de kirolak da, esan dizuen bezala, da, eramatia faja bat bezala, gorputzantzako, da, korse bat, bai, gero, goratzen naiz, guztik ezagutzen dugu, dakagu lagun bat psikiatra, ja jubilatuta, egon zan, osakidetzan eta hori, eta bere pazientei batzuei bialtzen zuen ipar-martxa egitea, zeren ipar-martxa egiten duzunean, ondo egiten duzunean, zaude hemen eta orain. Astutzen zaizu, gaueko afaria, zehar oso dakasun semearekin, senarrarekin edo lagunarekin. Porque zaude hemen eta orain egiten ejertzizioa, ez? Eta hori buruantzako bada oso importantea. Goratzen naiz, erizaina bat, anekdota pila daude, ez? Baina esaten zuen. Gorputzantzako ez dakit, baina buruantzako ze ona dan. Bada hori, da, gorputzantzako eta buruantzako baita. Bihotza normantzako zan, ez da ikusi, baina bihotza egin dutela normarentzako. Oso ondo, igual dago ikusten. Bai, seguro. Galdera bat neukan ez nekila oso ondo nola formulatu, baina, botako izuet eta, zuek desbarratu gaiaren inguruan. Eta nire plantamentua zan ez, lehen esan duten hori euskalgintza bide esperimentaletatik jutearen eta herri erdaldunean gaude eta antolatzen duzue talde bat kirola egiteko, euskera daukana zentroan, eta gainera emakume adinduak zeatenak. Esan nahi, ez dela kirolari perfil tipikoena ere, orduan, da pixka bat, kombo bat, oso... Ze ausarta garen, Lourdes? Ze ausarta garen. Bai. Nik esango nuke hortek bakarrik emakumeak elkartu gehala, hori ez da gure helburua izan, Hori, hor gaude. Baina egin dituzte, gizonezkoak egin dituzte, baina gero ez dakit zergatikan ez dira usartzen, taldean. Baina berez, euskera bai, euskera gure helburua da, dudarik gabe, inklusiboa eta oain arte esan dugun guztia, baina generoare bidez ez dugu inoiz komentatu. Bai, egia da, Ez dugu izten ateak inorri. Ez hizkuntzagatik, ez sexuagatik, ez, inorri. Vale. Eta gero daizu zerbait esan, ni daka zerbait izateko, Ez kasu gehiago, Lourdes. Ez, ezen lasairosa. Nik nire esperientzia, lehen baita, batzutan bakoitzan esperientzia laguntzen du bestei edo, ez? Nire nerabe zarotik eskalduntzea izan da nire erronka. Lasarten jaio,
eta euskara ez jakitia, ez? Orduan, ni txikitatik, beti eukidet erronka hori, zergatik, ni hemengoa naiz, eta ez dakite euskara, eta izan da nire erronka, ez? Eta ni bezala, jende asko gaude en la misma pelea, ez? Eta gero, adinarena, claro, instruktorek erakosten dugunok, edade dakagu, batez ere ni, naiz zarrena, ez? Orduan, claro, elkartzen dira gehiago, jende edadeakin, ez? Bai daude, noski daudela gazteak eta daude gizonak, baina gehienak badia emakumeak eta dia adinakoak. Baina batez ere nire ustez, porque ibiltzen garen okor, gea edade batekin, dakago edade bat, eta emakumeak gehalako. Baina irikita gaude, hori edo zeini, ez? Eta, bueno, eta badaude gazteak eta gizonak. Lomik esaten du, zuei esker gara euskaldun, Rosa. Gure herrian ere euskara ikasi dutenei esker gara euskaldun. Hori da gauza bat, gutxitan agian esaten dena, baino garrantzia handia dukala jende asko eta askorentzako. Eta esan beharrekoa. Noizean ben esan diazueneko. A ver, ez dut esaten horregatik dela garrantzitsua, baina bai. Ez, baina, bai. Pentsatzen duzulako hori. Bai, benetan pentsatzen dut. Eta Riberrek esaten du, euskara politena ikasten ari direnena. Akatxeta guzti. Eta bai, guzti zagoz nago. Neri bukatu zaizki galderak. Badaukan horbaitek, txatean ikusten ez jendea dagoela, badaukan horbaitek galderaren bat egiteko? Lomizia galdetzen du, igual esan duzue, baino zenbatero elkartzen zarete, baukazue maiztasun finkoa? Bai, astero 2 egunetan elkartzen gara. Asteazkenetan arratsaldeko 7:00 eta ostegunetan goizeko 10:00. Eta gero, hilean behin egiten dugu irtera. Irtera, Lasartikan kanpo, irtera luze bat. Normalian goizekoa izaten da. Eta noizbenka ere egun osokua. Baino normalian hilean behin goizeko buelta. Adibidez, azkeneko urtarrian egin genuen Lasarte, Arratzain, Kukuarri, Orio. Oso buelta polita eta oso gustoa. Eta, bueno, claro, neguan hor batzu gelditu gea, bueno, ez gea elkartu eguralditzar egiten zulako, eta nik ez nun espero, baina elkartu ginean ia 25 pertsona buelta hori ematea, eta entrenamentua jungabe batzuk. Eta oso ondo, oso gustoa ibili ginen. Buelta polita eguraldia ere lagundu zigun, eta oso ondo. Baina hori, astean behin entrenamentua. Asteazken eta ostegunetan. Bai. Hori da. Nik esango dut gauza bat. Lehen elkartzen ginen astero. Ona egiten basun kalean, dakago gure lekuak, eta txarra egiten basun Lasarteko trinketen. Baina orain hori ez dugu egiten. Txarra egiten badu, euria egiten badu, ez gea elkartzen. Porque trinketen jende ostutzen da, eta hori neguan, eta hori, eta ona egiten badu, Lourdesek esan duen egunak, hor gaude, kalean. Txarra euria egiten badu. Ona esan nahi du, euria egiten ez badu. Hori da. Naiz eta hotza egin. Osea, euria egiten ez... Bai. 0 grados berdin du. Claro, Bai, osea, euriarekin gaizki. Orduan, euriarekin ez gea juten. Gero dakani bi gauza esateko. Beti dakagu plan A eta plan B. Porque nahi dugu, gure taldian, dago jende, hori, trebea, jende makalago, ulertzen, leku guztitan bezala. Orduan dakago plan A eta plan B. Jende guztia gurekin etortzeko, nahi badute. Ez gelditzia etxian, porque ezin dut aldapa hori igo eta gelditzen ez etxian. Ez. Dago alternatiba. Dago zuretzat plan B. Aldapaik gabe. Bai? Hori gauza bat. Bigarrena, hile bakoitzean, horregatik ez dakago ia denbora, hile bakoitzean, kurso honetan dakago bi gauza. Adibidez, otsailean dakago, gu ateratzen gea, eskursiora ez, goiza pasatzea, 4. larunbata. Euria ez baldin badu egiten, 4. larunbata. Baina, otsailean adibidez, 13an, igandean, dakago Aspanogi. Aspanogi da, Donostian egiten da martxa bat,
ipar martxa eta baita ere oinez, pagatzen da, hori, eta nola da, pagatu behar duzu kamiseta eta inskripzioa eta hori, eta da, umearen minbiziarentzako. Dirua jasotzeko, minbiziarentzako. Otsailean dakagu Aspanogirena, martxa, eta gure eta beti dakagu, eta martxoan, dakagu pilatuok, larun bat batean, eta gure eskursioa, dakagu, bi larun bat, okupatuta hilero, bai? Eta ja aprobetxatzen dugu, entzuten aizeaten guztiok animatzu Azpanogik martxan parte hartzeko. Izaten da 3 hondartza, Donostiko 3 hondartza. Zaguezen ateratzen gara eta iristen gea hondarretaraino. Eta, 3 hondartza, oso giro politia ere eta oso ondo. Osake, nahi duzun guztioi komidatuta zaudete. Otsailean, 13an, igandea, 11etan zaguezen. Entzuneneko, hor dakazu bideo polit bat lehen urtekoa, porque gu urtero egiten dugu bideo bat, grabatzen dugu bideo bat, prebio, martxana, beraiek anuntziatzeko martxa hau eta konbidatzeko jendeai. Eta hor dakazuzuk urte baten bideoa, lehen erakutsi diazu. Otsailaren 18 igandean, Aspanogiren aldeko ipar martxan. Zaguezetik haizearen orraziraino. Lasarteko Ostalar Ipar Martxa taldea bertan izango gara. Zaragoze! Iraten alde martxan, 20 urtez. Urtero egiten dugu bideo hori, datorren astean egingo dugu, aurtengo martxa, anuntziatzeko eta animatzeko jendeai. Esaten du hemen lomiziak desente ibiltzen zatela, bea baino desente gehiago. Ez dituzuela buelta txikiak egiten. Bueno, behintzat larun bat hori, azken larun bat azari zinetenean hitz egiten esan du. Hori da. Denak ez dira olakoak izaten. Pizka bat, bueno. Eta gainera dagoela, plan A eta plan B. Plan A eta plan B. Osea, horregatik jendea ez da gelditu behar etxian. Nahi badu atera? Adibidez, larun bate hortan, plan B etzan egon inorretzalako apuntatu. Baina apuntatuz gero, plan B zan autobus jutia Donostiko kanpinaino. Eta orduan bekoak egingo zuten ja goitikan, Kukuarri eta Jetzi hori ora. Beste guztiek egin genuen Lasartetikan, baina plan B izango litzake hori. Elkartzen gara, ateratzen dira lehenago autobusez, eta hor elkartzen gara denogoien, eta gero batera jungo ginake hori ora, baina ez da egin inorkezulako izena eman hortako. Riberrokik esate du planearra ondartzon bukatzeko. Ez da justo eguraldi oberena, ondartzara juteko, baina gozada bat da, gozada bat da ipar martxa egitea, eskursio polit bat ipar martxa egitea, eta gero baino bat ondartzan. Hori da, izugarria. Badukan norbaite galdera gehiago, bestela nik uste bastante ondo dagoela horrela. Atek esaten du ere goza handia, así que daude bastante horioko plana gustatu zaietxetean. Badakagu oso ona dakagu, hori da lehenengo, urtarrilakoa, otsaila, martxoa, pirila, maiatza, ekainan bukatzen dugu. Eta gero irailan berriro hasten gea. Eta astu zaigu esatia, behin, egun batean, juten gea eguna pasatzea. Izaten da, como klubeko eguna edo. Bukaera. Juten dia igual emakumeak, eta juten dia bere senarrak, ipar martxa egin gabe, eta umiak, eta bueno, bai? Eta eguna pasatzen dugu, eta izaten da oso polita baita. Baita ere izaten da baita, saiatzen gea, kirola eta kultura. Eta hori, aurten irailan ez dugu egin pandemiangatik, intentzioa da jutia ekainan. Beti juten gea irailan. Egin dugu, ditugu batzuk politak.
Eta baina irailan ez dugu egin, egingo dugu ekainan. Aurten Urdai bai, Gernikatikan Mundakara. Dakagu intentzioa. Eta gero, bueno, Gernika ikusi eta gauza batzuk hortikan. La casa de juntas eta hori izan nahi dut, edo, bueno. Hori da beste aktibidadea, eguna pasa baita, urtean behin. Vale, Bueno, mira, txata orain daukazue dago planak egiten, así que aktibatu ez txata. Vale, nik uste honekin ezakit zerbait gelditu zaizuen esateko, dena esan dezuen. Nei ezaigi hola gehiago. Ez, gutxi gora bera esan dugu, ez da? Bai, eskertu, eman diguzun aukera. Azaltzeko lasartzen nun gaude. Eskerrik asko. Zuei parte hartzagatik, guztiz. Orain txatari zuzenduko naiz momentu... bueno, beira, ilargi dago retransmititzen oraindik, ez? Dago, Twitchen daukagu kultura bat, dala, erraida deitzen da, eta egiten da ikusle guztiak bidaltzen dira beste jendeari. Orduan orain nago jakin nahi dut, ea badagon, bale, ibili hasi da. Orduan hori, nago jakin nahian, ados, aber zein dagoen orain, bidaltzeko hau ikusten dagoen jende guztia, area. Bueno, bari, oso pozik nago, esan, gogoan neukan horrelako gauzak egiteko, eta lehengoa uste bastante ondo atera dela, así que, bueno, lehengoa ez da bigarrena, baina da bigarrena ikasketa prozesu bat da gero lehengoa. Así que oso pozik nago, esan. Eskerrik asko parte hartu nahi izateagatik, niretzako oso garrantzitsua izan da hori, eta orduan, pues hori. Bueno, egingo et erraida, bale? Eskerrik asko, neko. Eskerrik asko. Oso zongi atera da, esaten du lomiziak, eskertzen da pila bat egia esan. Posten geha, Bai. Guretzat ere lehenengoa izan da, niretzat behintzat. Eta niretzat? Nik audio badakat eginda, Ipar Martxari buruz eta enekok eginda, baina baina bideo lehenengoa. Bale, bueno, orduan, utziko zaituzte ibilarekin, bale? Ez atera, eta horrela, ez atera Twitchen zaudetenak, eta horrela, pues, juten zate zuzenean ibilaren gana.